Asko gustazta. Egiz esan da, superinteresanti iritxiazta. Beti eukiro imagen bat zelakut izen istripu, baina atzan irakutzetzu beste realitate bat zelan dizen benetan, ez? Personalmente oso interesanti iritxiazta. Atzan baten nik uste dut ekitaldi honeaz, dano konturatua zela zeintzut izen benetako arazuk eta, ebitaten jakin biroela. Gesa pentsa eratxe izango gauzak kontu nuki biroela. Hoxe, bizitza bakarrak hauela. Ez dakau gorputzeko partik era aldatzeko, geugala bakarrik eta atzan karreteran eta beste mundo bat ala esango. Aurkezli oso interesanti itxoazta eta informazioi eta oso ondo emoten dau. Galdera hau da, istripu bat izan ezkero edota istripu bat ikusi ezkero, badakizu zeintzuk diren eman behar ditugun urratsak? Bera pertsonaji animazioi esango superondo. Neban espero altzanela izan posibli direktorez eta super guai. Hortxe alboan duzun eska bat, jertxerraiatu grisa eta txuria, hortxe bai. Eneban espero, eta gustazta, ze diferenti murunde. Orduan, innovateko esango, holako gauzape ondoraz. Gexen bat atzaneko pixak neskak. Testigantzan hartin, katzaneko neski gexen bat, igual berak atzan baten familisako bat galtzi oso gatxe izan biralako, ez? Ez zara geratzen pentsetan, ez da egongo, istripuaren momentue da bizitzan kordeko duzun oroimen bat. Argi dago ez genuela istripura gertatzea nahi izan, despiste bat izan zen, baina despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira. Gexen bat atzan bisak, baina gero bai egon da beste bat zuhiltzaien ezara esan da bena, lau lagun izu zela kotxe baten eta 3 erdi bitxute guazela, kamioi goitxe pasako nelako. Da hor bizkate impacta eta morrunkaten esango. Nik istripu bat euki izan ez gero, nik uste familisik ez nila hartuko ondo ero ez, atzan baten, izan duten morun ez da bez erreza familisako galtzi. Zer sentituko dute? Da jakinin biozu, ez dela egongo. Emotezten inkarneta, responsabilidadeaz, buru erabili, ondo pentsa gauzak, fija ondo, seinalik, ez da izer, da alkola eta hori dana ebita. Nik ikusiko ganean zein txarto gidatzen ero, nik esanen gonetzake atzan baten bizitza bat akauelako eta nik uste dut importantirela geure buru zaintzi eta bestine ez, atzan baten nik batzutan preocupaden geuriaz, baina gero bestin ez dugu ikusten eta kontutan euki bideu bai. Trafiko istripu baten ondorioak asko izan daitezke. Errepidean edozer gerta dakizuke. Nik denetarik ikusi dut. Gogorra da.